Azpimarratzea lehen esan dudan gauza bat. HTaren proiektua ez da soilik Euskal Y-koa. Oraindik azpiproiektu asko eta garrantzitsuak falta dira. Eta beraz, badu zentzurik azterketa soziologiko bat egiteak. Gainera, bakarrik hitz egiten badugu Euskal Y-koaz, aipatu behar da, oraindik ez dela inbertsio guztien erdia ere egin. 2008ko uztailean, Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal delakoak, AIREF, txosten bat argitaratu zuen, Estudio de Infraestructuras del Transporte izenekoa, eta bertan, esaten zen, Euskal Y-koaren inbertsioen 48,2 oraindik falta dela. Euskal Y-koaren ia 160 falta da. Eta, oraindik falta den 160 horri gehitzen baldin badizkiogu, Euskal Y-kotik kanpo dauden eta abiadura handiko trenaren parte diren beste proiektuak, lehen aipatu ditudanak, Bilbo aldeko hego-tren saihesbidea, Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorearen arteko lotura, Miranda-Jundiz arteko lotura, hiriburuetarako sarrerak, ikusten da, segurazki faltako dela 185 baino gehiago. Eta ikusten da, abiadura handiko trenaren proiektuaren handitasuna, koste sozioekonomikoei dagokienez, eta ikusten da, baduela zentzurik hemen eskatzen dugunak. Badu zentzurik azterketa soziologiko monografiko bat egiteak. Oso interesgarria izan daiteke galdetzea, ea jendeak ze iritzi duen proiektuaz, oro har, eta proiektua bukatzeko proposatu diren, eta oraindik proposatu gabe dauden, proposatzeko dauden, azpiproiektu hoiei guztiei buruz daukaten iritziaz modu zehatzagoan. Espero dut beste taldeek ere hori pentsatzea, eta jendearen iritzia jakiteko EH Bilduk proposatu duen azterketa honi baiezko ematea, eta ezezkoa ematen diotenek, haiek jakingo dute zergatik dioten beldur jendeari galdetzeari. Proposamen xume honi ezezkoa ematea gure ustez, abiadura handiko trenaren inguruan dagoen gobernantza eredu vertikal eta opakoaren beste adibide bat gehiago izango da.